Autobusa hartuko dut. Garraiobide merkea da. Ordezkapen lexikala. Aupa lagun, ongi etorri. Gaur, gauza bat kontatzean, hitz bera behin eta berriz ez errepikatzeko aukerak aztertuko ditugu. Gure etxean, atzoko ogia jango dugu gaur. Jakin nahi duzu zergatik? Begira, goizean okindegira joan naiz, ogia erostera, baina denda itxita topatu dut. Normalean, saltoki hori irekita egoten da. Zorte txarra, atzoko ogia jan beharko dugu gaur. Eta zuk zer? Askotan errepikatzen dituzu gauzak, ala hiztegi zabala daukazu? Zerbait kontatzen dugunean, batzuetan elementu bera behin eta berriro aipatu behar dugu. Horri buruz hitz egiten ari garelako etengabe. Behin eta berriz hitz bera errepikatzeak aspergarri edo neketsu egiten du diskurtsoa. Etengabe hitz bera ez errepikatzea komeni da. Elementuak etengabe ez errepikatzeko aukera bat da, esanahi bera edo antzekoa duen beste hitz bat erabiltzea. Adibidez, lehengo kontaketan enuen okindegia hitza etengabe erabili nahi, zu ez aspertzeko, eta beste bi aukera bururatu zaizkit. Denda eta saltokia. Beraz, lehen da bizi hitz zehatza erabili dut, okindegia. Okindegira joan naiz. Ondoren, sinonimo bat, denda. Denda, itxita topatu dut. Eta amaitzeko, beste sinonimo bat, saltoki. Normalean, saltoki hori irekita egoten da. Kasu honetan, esanahi bera duten hiru hitzak hauek dira. Okindegia, denda eta saltokia. Beste adibide bat. Autobusa hartuko dut. Garraiobiderik merkeena da. Kasu horretan, autobusa ez errepikatzeko garraiobide hitza erabili dugu. Erakusleak oso baliabide aproposak dira aurretik aipatu ditugun elementuei erreferentzia egiteko. Eta elementu multzo bat ordezteko aukera ere ematen digute. Hementxe adibide bat. Gorkarekin hitz egin dut gaur. Gorka ere gurekin etorriko da Txilera. Hortaz, Gorkaren izena berriro ez errepikatzeko, erakuslea erabiliko dut. Ura ere gurekin etorriko da Txilera. Beste adibide bat. Autobus txartela gaur hartuko dut. Autobus txartela online erosiko dut. Autobus txartela berriro ez errepikatzeko, hori erakuslea erabiliko dut. Hori online erosiko dut. Hori hitzak autobus txartela ordezten du. Aukeratu erantzun zuzena. Ea lehenengoa. Ezin dut deirik egin eskuko telefonoarekin. Mugikor berria eskatu beharko dut lanean. Hurrengoa. Autobusa hartuko dut. Garraiobide merkea da. Beste adibide bat. Autobus txartela gaur hartuko dut. Hori online erosiko dut. Azkena. Hanek mendiko irteera bat antolatuko du. Txangoa berarekin egitea proposatu dit. Sinonimoak errepikapenak saihesteko erabiltzen dira. Erakusleak errepikapenak saihesteko erabiltzen dira.
Aio eta hurrengora arte.